<coughs> hmm. Musikagile hau Bilbon jaio zen mila sortziron eta zeian, urtarrilaren hogeita zazpian alegia. Gaztetan dik bere talentua agerian utzi zuen, eta amairu urterekin Los esklabos Felices opera komposatu zuen. Parixera bibolin ikasketak egitera joan zen, eta bertan lan gehiago komposatu zituen ia hogei urte besterik ez zituenean hil egin zen Parisen. Bere homenez, Bilbon eraikitako antzokiari harriaga izena jarri zitzaion.